Neri uda, oporrak, lagunak, piztina. Neri ere bai, seguru gure lagunek ere horixe direla pentsatzen. Galdetu egingo diegu. Oporra nahi aldituzue? Ikuste, lan asko eta ona egin dute, eta deseatzen ari dira oporrak hartzeko. Bai horixe, aizu ilarri esan duzu lagun batzuk prest daudela ikastu duten guztia guri erakusteko, ezta? Bai, eskolako abesbatza da, eta gogotxo aritu dira zaioa prestatzen miren zuzendarianek. Ditzagun merezi duten bezala,